Hauxe da Zabalguneko aparkalekuaren itxura joan den abenduaren 24an errezenetik. Gaur hasi dira birgaitze lanak. Aurre ikusita dagoenez, lanak 4 hilabetez luzatuko dira, ondorioz aparkalekua itxita egongo da jendearentzat apirilaren bukaera arte. Lehenengo hilabetean lanak garajea garbitzeko izango dira. Beranduago, zonalde bakoitza berregituratuko dute. Obraren gerenteak dioenez, instalazio guztia berregin beharko dute. El alumbrado, la cometida eléctrica y se ponen nuevas. Sutea baino lehen Zabalguneko aparkalekua guztiz berritu behar zuten, baina zatika. Ez beharraren ondorioz guztiz itxi beharko dute parkina. Enpresaren arduradunen esanetan langileek beraien postuetan jarraituko dute, baina murrizketa batekin. Especie de rebaja de trabajo que no afectará a sus condiciones una vez iniciada la explotación de nuevo. Hala ere, langileak lan erregulazioaren beldur dira.